Bi sexu eraso salatu dituzte Antxoainen. Eraso hauek salatzeko elkarretaratze egin zuten atzo Antxoainen. Sanferminetako taldekako bortxaketaren akusatuek preso jarraituko dute. Nafarroako auzitegiak aske uztea baztertu du delitua berriro egiteko arriskua dagoela argudiatuta. Asun Olaetxeak Kontuen Ganberako presidenteak ez ditu argitara aterako Ultzamako plantari buruzko zirriborroak. Nafarroako gobernuak haur eta lehen hezkuntzan 73 lanpostu aterako dituela iragarri du. Nafarroako Unibertsitate Publikoa hainbat urtez finantzatzeko hitzarmena iragarri du Barkosek 2017-2018 ikasturte hasierako ekitaldi ofizialean. Hezkuntza departamentuak haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe berri bat eraikiko du Iturenen. Volkswagenek Landabenen egindako polo berria aurkeztu du. 180 kotxe aparkatzeko gune egokituko dute Trinitarioetan, lanak gaur bertan hasi dituzte. Astelehen honetako albisteekin asteko elkarretaratza egin dute Antxoainen, asteburuan izandako bi sexu eraso salatzeko. Antza denez, Arrikurrok jaialdian izan ziren erasoak. Foruzaingoak ustezko erasotzaileetako bat atxilotu du. Bi sexu eraso salatu dituzte larunbat honetan Antxoainen. Antza denez, Arrikurrok jaialdian ziren bi emakumeek salatu dituzte erasoak. Salatu bezain laster laguntza eta babesa izan dituztela nabarmendu dute Antxoaingo emakumeenganako indarkeriaren aurkako taldetik eta Arrikurrok jaialdiaren antolatzaileek. Elkarretaratzea egin zuten atzoi herrian bi erasoak salatzeko eta amorrua eta serrea sentitzen dutela nabarmendu zuten. Erasotzaileetako bat atxilotu zuten. 2016ko Sanferminetako taldekako bortxaketaren akusatuek preso jarraituko dute. Nafarroako auzitegiak aske uztea baztertu du delitua berriro egiteko arriskua dagoela argudiatuta. Nafarroako auzitegiak baztertu egin du 2016ko Sanferminetan neska gazte bat taldean bortxatzeagatik preso dauden 5 gizonak aske uztea. Argudiatu duenez, ihes egiteko eta delitua berriro egiteko arriskua dago. Auzitegiaren 2. sekzioak hartu du erabakia, epailetako batek boto partikularra eman badu ere. 5 akusatuen defentsak errekurtsoa aurkeztu zuen uztailean auzitegiak hartutako ebazpenaren kontra. Kartzelan jarraitzea erabaki zuten orduan ere, eta ostiralean eman zuten erantzuna auzitegiak 5 autotan. Sekzioa osatzen duten 3 epailetatik 2 ustez, ihes egiteko arriskua eta delitua berriro egiteko arriskua dago, eta beraz, 5 gizonek preso jarraitu beharko dute. Epailetako batek boto partikularra eman du uztailean bertan, haren ustez, beste bi epaileen argudioak ez dira nahikoak espetxealdiari eusteko. Bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera. Asun Olaetxeak Kontuen Ganberako presidenteak ez ditu argitara aterako Ultzamako plantari buruzko zirriborroak. Beraz, UPNek zirriborro horiek eskuratzeko egitako eskaria atzera bota du Kontuen Ganberak. Nafarroako Kontu Ganberak Ultzamako biogas plantaren inguruan egindako txostenaren zirriborroa ez dira publiko egingo eta hortaz, Nafarroako Parlamentuko ikerketa batzordeak ez ditu eskuratuko. Hala iragarri zuen Asun Olaetxeak Kontuen Ganberako presidenteak ikerketa batzordean egindako agerraldian. Nafarroako Parlamentuan osatutako ikerketa batzordean UPNek zirriborroak eskuratzeko egindako eskaera atzera bota du Kontuen Ganberak eta erabaki horren zergaitiak azaldu zizkien Olaetxeak batzordeko kidei. Haren esanetan txosten baten zirriborroak ez dira egiten batzorde batean onartutakoak izateko eta publikoak egiteko eta beraz, ikerketa batzordeak ez ditu zertan eskuratu behar. Olaetxearen arabera, zirriborroek Ultzamako plantari buruzko ikuspuntu osatu gabea eta partziala eskaintzen dute eta hartara ez dute baliorik. Ultzamako plantaren finantzak eta publikoan eta diru laguntzetan irregulartasunak atzeman ditu txosten batean Kontuen Ganberak. Besteak beste, txosten horretatik ondoriozta daiteke kontratazio publikoko araudia larriki urratu zutela. Besteak beste, Ultzamako udaleko orduko arduradunek bereiziki txostenak dio finantzak eta bikoitza egin zela plantaren eraikuntzan. Nafarroako gobernuak eren egun jakinarazi zuen auzitara eramango zituela Ultzamako plantaren arduradunak.
Biogas planta egin zenean Patxi Perezen Ultzamako alkatea, egun UPN-eko zuzendaritzako kide da eta aurreko legealdian Jose Javier Espartza UPN-eko presidentearen albokoa izan zen Nafarroako gobernuko landa garapen eta tokiko administrazioko departamentoan. UPN izan da kontuen ganberak egindako txosten auzitan jarri duen alderdi bakarra, bai eta ikerketa batzordea martxan jartzaren aurka agertu den bakarra ere. Horregatik, auziaren inguruan dituen susmoak uxatu nahian eskatu zizkion kontuen ganberari txostena egin aurretik landutako zirriborroak. Eta hezkuntza kontuak izpide oraingoan, hezkuntza departamentuak aurreta lehen hezkuntzan 73 lanpostu iragarri ditu. Hezkuntza departamentuko ordezkariak eta sindikatuak elkartu dira eskaintza berri horren xehetasunak azaltzeko. Nafarroako gobernua hezkuntzako mahai sektorialean ordezkaritza duten sindikatuekin bildu da bigarren hezkuntzan eta lanbide heziketan egin nahi duen lan eskaintza publikoa azaltzeko. Era berean haur eta lehen hezkuntzan 73 lanpostu aterako dituztela iragarri dute. 2015ko deialdi esleitu gabe gelditu ziren plazak dira, orain eskaini ezean guztiak galduko lirateke, Nafarroako gobernuak ohar batean azaldu duenez. Bigarren hezkuntzan eta lanbide heziketan zenbat lanpostu izango diren ez dute zehaztu gobernua Espainiako ministerioaren erantzunaren zain baitago. Ondoko ikasgaietarako irakasleak aurkeztu ahalko dira deialdira, ekonomia, gorputz heziketa, fisika eta kimika, geografia eta historia, informatika, ingelera, bitartekotza soziokomunitarioa, gaztelera eta literatura, matematikak, hezkuntza orientabidea eta teknologia. Lanbide heziketan berriz, ondoko ikasgaiak emateko lanpostuak eskainiko dituzte, instalazio elektroteknikoak, mekanizazioa eta makinen mantenua, operazioak eta nekazaritza ekoizpenerako ekipoak eta sistemak eta aplikazio informatikoak. Irakasgai bakoitzeko 6 plaza aterako dituzte gutxienez, euskaraz eta gazteleraz. Inspektore postuetarako ordea 14 plaza aterako dituzte, 7 euskaraz eta beste horren beste gazteleraz. Iraila amaitu aurretik egingo dute deialdia. Bestalde, atera beharreko plaza kopurua zenbateko izan behar den mahai orokorrak erabaki beharko duela adostu dute. Amaitzeko, hezkuntza departamentuak iragarri du hurrengo oposaketen zerrenda bakarra izateko proposamen bat lantzen ari direla. Nafarroako Unibertsitate Publikoa hainbat urtez finantzatzeko hitzarmena iragarri du Joxe Barkosek 2017-2018 ikasturte hasierako ekitaldi ofizialean. Nafarroako gobernuak prest du Unibertsitate Publikoaren finantzak eta urte batez baino gehiagoz bermatuko duen hitzarmena aitzindaria. Ostiralean iragarri zuen itun berria Joxe Barkos lehendakariak Nafarroako Unibertsitate Publikoan 2017-2018ko ikasturte hasierako ekitaldi ofizialean. Honako hau izango da lehen aldia Nafarroako Unibertsitate Publikoak eta Nafarroako Administrazioak gisa horretako akordio bat izenpetzen dutena. Orain arte, urte bakoitzeko aurrekontuen eta emaitza akademikoen araberakoa izaten zen Unibertsitate Publikoa finantzatzeko erabiltzen zen dirua. Eredu horrek, Nafarroako Unibertsitate Publikoa behinbekotasunera eta egonkortasunetik ezara kondenatzen zuen Alfonso Carlosen errektoreak behin baino gehiagotan salatu duenez. Areago, UPN-ren azken agintaldean izoztuta egon zen Unibertsitate Publikoarentzako dirusaila. Iaz egoerari buelta eman zion lauko gobernuak dirusaila handituta eta helduen ikasturtetik aurrera urrats bat harago eginen dute, urtean hitzeko finantzak eta ituna indarren jarrita. Barkosek ekitaldean azaldu zuenez, 4 ardatz izanen ditu eredu berriak. Bat, unibertsitatearen egitura bermatzeko dirusail oinarrizkoa. 2, irakaskuntzaren, ikerketaren eta gizarteari eginiko ekarpenen alorretan lortutako emaitzen araberako finantzaketa. 3, hobekuntzak ezartzeko dirusail bat. Eta 4, inbertsioetara erreserbatutako finantzaketa. Carlosena errektorea ere pozik azaldu zen gobernuarekin sinatutako akordioarekin. Finantzaketaz gain, egungo eskaintza akademikoa eta etorkizuneko erronkak ere hizpide izan zituzten Barkosek eta Carlosenak hitzaldietan. Unibertsitate Publikoan medikuntza gradu ezartzeko prozesua izan zen jakinmin handiena piztu zuena. Errektoreak ez zuen xehetasunarik eman nahi izan eta proiektua abian dela adierazi zuen. Eta hezkuntza departamentuak haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe berri bat eraikiko du Iturenek.
Hezkuntza departamentuak haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko berri bat eraikiko du Iturenen 6 unitaterako eta jantokirako lekuarekin izanen da. Zentro berriak ez du ia energia kontsumorik izango eta pulumpa esango diote. Inbertsioa 1,4 milioi euro inguruko izango da eta lanak 2018an zer egingo dira. Hezkuntza departamentua dagoeneko proiektuaren idazketa eta eraikuntza lanen zuzendaritza kontratatzeko espedientea onartu ditu. Gaur egungo eraikina 1989 urtean berritu zuten eta haur eta lehen hezkuntzako 77 ikasle ditu 6 taldetan banatuta. Ikastetxea udaletxeko eraikinaren goiko bi solairutan dago eta udaletxearen sarbide bera du. Horrez gain, gelen barneko antolaketak ez dio erantzuten hezkuntza erabilera bati. Lizitazioaren iragarkia kontratazioa atarian argitaratu daia da. Volkswagenek Landabenen egindako polo berria aurkeztu du. Handiagoa, ziurragoa eta alor teknikoari dagokionez aurreratua. Hitz horiekin azaldu du Jesus Zorriak, Volkswagen Nafarroako komunikazio kudeatzaileak Alemaniako autoekoizlearen azken sorkuntza Polo A07 modeloa. 2 hilabete eskas igaro dira Iruñeko Landaben industrialdeko lantegian auto berria ekoizten hasi zirela. Zorriak emandako datuen arabera, urtea amaitzerako 78.000 auto inguru egitea dago aurreikusia. Larun batean Iruñeko Baluarte jauregian Volkswagenen Polo A07aren aurkezpen ekitaldea egin zuten. Segurtasun alorrean erdietsitako aurrerapenak aipatu zituen Volkswagen Nafarroako komunikazio kudeatzaileak. Auto sendoagoa da modelo berri hau eta istripuren bat izanez gero kolpea asko hobeto jasaten duela adierazi zuen. Gaineratu zuenez, segurtasun azterketetan maila gorena erakutsi du. Maila gorena eskuratu du. Segurtasuna bermatzeko baliabideetan ezinbestekoa da teknologiaren eremua. Zorriak nabarmendu zuen punta-puntako teknologia zerbitzuak eskaintzeko ahalekin berezia egin duela Volkswagenek. Esaterako, istripu batean gidaria harrapatuta geldituz gero, autoa bera jartzen da larrialdi zerbitzuarekin harremanetan. Besteak beste, istripuaren kokalekuaren koordenadak helarazten dizkie larrialdi zerbitzuei. Horrez gain, gidariak sakelekoan dituen aplikazioak autoan erabiltzeko aukera ere badago. Orain arte Volkswagen Polo berrian Landabengo lantegian soilik ekoizten zen, baina Zorriak adierazi duenez, Hego Afrikako eta Brasilgo lantegietan hasi dira auto berria egiten. 2018ko azarotik aurrera beste auto bat ekoizten hasiko dira. Zorriak ez du zehaztu nahi izan autoaren izena ez da nolako izango den ere. Eta gaurko albisteekin bukatzeko 180 kotxe aparkatzeko gunea egokituko dute trimitarioetan. Lanak gaur bertan hasi dira. Iruñeko udala murgilduta dago Alde Zaharrean mugikortasun atseginagoa sortzeko lanetan. Horren buelta sortuko du Kostalapea plazaren inguruetan, trinitarioetan autoak aparkatzeko gunea. Ekainean inauguratu zuten karabanentzako aparkalekua eta hain zuzen gune horren parean izanen da orain 180 leku izanen dituen kotxentzako tokia. Gaur hasi dituzte lanak eta 5 egun beharko dituzte amaitzeko. Gero, bertan autoak doan uzteko aukera izanen da. Aurrerago gainera baliteke Bilabesarekin erdigunera hurbiltzeko tiket bereziak ere eskaintza bertan kotxe uzten dutenentzat. Goazen eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaurkoan iraiak 11 egun hodeitsua izango da orokorrean Nafarroa osoan. Euri txiki ertaina egingo du han-hemenka eta mendebal osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperaturari dagokionez berdintsu mantenduko dira. Iruñe aldean zerua hodeitsua egongo da euria egiteko posibilitateekin. Mendebalderantz joko duen haize ahula ibiliko da tarte biziekin eta 19 eta 12 gradu arteko balioa emango da. Baztanen giro hodeitsua egun osoan zehar. Mendebalderantz egingo duen haizea ibiliko da eta 15 graduko maximak eta 12 graduko minimak izango dira. Bihar Iruñe aldean hodeiak nagusi. Euri txiki ertaina egingo du eta mendebal osagaiko haizea ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez. Baztanen bihar hodeiak eta euria. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta temperaturan ez da aldaketa nabarmenik izango.
Iraiak 11 gaur, astelehena goazen eguneko albisteen errepasoa egitera titularekin. Bi sexu eraso salatu dituzte Antxoainen. Eraso hauek salatzeko elkarretaratze egin zuten atzo Antxoainen. Sanferminetako taldekako bortxaketaren akusatuek preso jarraituko dute. Nafarroako auzitegiak aske uztea baztertu du delitua berriro egiteko arriskua dagoela argudiatuta. Asun Oletxeak, Kontuen Ganberako presidenteak ez ditu argitara aterako Ultzamako plantari buruzko zirriborroak. Nafarroako gobernuak haur eta lehen hezkuntzan 73 lanpostu aterako dituela iragarri du. Nafarroako Unibertsitate Publikoa hainbat urtez finantzatzeko hitzarmena iragarri du Barkosek 2017-2018 ikasturte hasierako ekitaldi ofizialean. Hezkuntza departamentuak haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe berri bat eraikiko du Iturenen. Volkswagenek Landabenen egindako polo berria aurkeztu du. 120 kotxe aparkatzeko gune egokituko dute Trinitarioetan, lanak gaur bertan hasi dituzte. Eta bertzerik ez hau izan da dela, mila esker zuen arretagatik eta estrenen omaiz. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.